Aspaldira, Hernaniko sagardotegik batera etorri nintzen. Eta han zebiltzan sagarra galtzen, makila batzukin, eta ze sorpresa. Errimo gainik entzunaz, ideia bat bururatu zitzaidan. Nire lagunek ditu eta orkestra bat antolatzen. Txistu bat, Montzarian, Andelo eta Trikitixan. Zela protesta arduratu duen. Eta nik aurrera, Euskal Herrian azo parrantak egin dira. Urteak pasa dira eta Euskal Musika egun ikara bat izan. Gora Euskal Fusioa! Gora!
Thank you.